logorik gabeko laburmetrai bada, eta Pau, Pauren historia kontatzen du. Pau protagonista da, eta bueno, ba, bere egunerokotasunean duen monotonian murgilduta dago, eta bueno, ba, egunero trenena hartzen du lanera joateko. Ordan, egun baten ba, gertakizun bat pasatzen zaio, bere bizitza aldaketa ba, suposatuko duena, eta ba, bere bizitzako beste norabide batera eramango duena. Urrengo geltokia, Ardatz. Eta, bueno, rutina hori transmititzeko ba, bi modutan dugu, ez? Alde batetik aurre lan hori nahi akintzuna gidoia idaztakoan. Ba, gidoia hortan ikustitu ba, rutinazko esena diferentea daudela, ez? Azken nien ikuste dugu, pertsonai hori, Pau, ba, bueno, betiko tokitan eoteala, bai lanian, bai trenparadan, ez? Trenbeltokian. Eta, geoteknikoki lortu duena izan dara, bueno, ba, planuak oso estatikoa diala, ez da mugimendu asko. Baita lagur metraiak dakan tempo hori oso, oso lasaia da. Eta azken nian horrekin lortu duena da, ba, bueno, ikusliei hori transmititzia ez, lasaitasun hori errutin asko momentu horiek. Gio baita ikuste duena da, hauren ingurua asko aldatzeala ez, evoluzio bat izategula. Eta gure pertsonaian norabidea ere, ba, bueno, bide bat edo beste hartuko, geltoki baten edo besten gehatzeko. Argitasunak asko iteu, detaile oso txikia baino asko kontatzuenak. Eta dialogo horik gabekoa izan da, nik uste sekulako indarra hartzen duela bai irudiak eta bai soinuak. Ze ez dago hori elkarrizketarik, baina badago soinua eta soinuak zugarrizko garrantzia du. Azkenean, aipatzen askotan izan da prozesu honetan begiraren arteko hizkuntza bat sortu dela, ez? Pertsonaiak nola behiratzen, nola behiratzen. COVID egoerak bai eragin duela asko bai prestaketan zatian eta bai grabaketan zatian, ze prestaketan ba, hasierako ideia zen tren baten izea, laburmetrai guztia edo ia guztia, eta bueno, ba, bai maskarien gatik, bai distantziaren gatik eta hainbat arazen gatik ezin izan genuen horregin eta geltotzu batera pasa genuen, eta bueno, moldaketa oso ondo atera zitzaigun eta emaitza oso oso ona da. Naiz eta hasieran dena tren barruan pasa behar zen eta azkenean ez, geltokiak hartu du nik uste garrantzia eta metafora hori geltokiak daukala. Baina ere, nire buruan gidoia idazterakoan trenak hartzen du garrantzia zen, nire ustez, trenak iradokitzen du pixkat bizitza, ez? Eza, bizitza pasatzen dela eta trenak azken finean hartu behar dituzula edo beste lajuritxek jatzuzela. Gazteak Australanean laguntza emango zigutela esan ez dituz zigutenean, bueno, ba, oso asko poztu ginen eta azkar elkartu ginen, ze guretzat proiektu hau izan da oso garrantzitsua, oso esanguratsua gure ikasketan zehar, eta emaitzarekin hain pozik geunden, eta edoen nahi hor gehatzea, unibertsitateko lan batean bakarrik eratzea hor duen, bueno, laguntza hau proiektua edatzeko eta ba, edapenerako erabiltzea erabaki genuen. Eta, bueno, pixkat banatzaile batekin jarri behar kontaktuan, behar ba, festivaletara bidaltzeko rekorrido pixkat emateko. Eta gero bai, ba, gure herritatik eta gure inguruko herritatik bira bat prestatzen nahi geha. Ja, bendun hasiko geha eta pirilan gutxi gora bera bukatuko deuna. Eta hori, bai, publizatea, bai, sare sozialetan bat pixkat indarra emateko. Honen atzian dagoen lan guztia erakustiakin, guk nahi dugu ere jendia ba, urbiltzea ez, ikustea, ze dago proiektu honen atzean, zeintzu geren gu, zelako kostua izan dagoen lan hau aurrera eraman alizateak, eta pixkat bultzatuko nitxun ba, pertsona guzti hauek gaztea pixkat gu gaztea garen enean ere, ikusteko gazte izan da ere, alako proiektuak aurrera eraman aldiala. Bai hori da, gure ekintzetako bat izango da eskoletatik pasatzea pixkat gure proiektua buruz hitz egiteko eta biraren inguruan ebai hitz egiteko eta pixkat ba, horrelako proiektuak buruan dituzten gazteek ba, jakiteko horrelako gauzak badaudela aldiala proiektua beka aurrera atera eta posible dela.